Kaixo, uinen propietateekin jarraituz eta interferentzien adibide zehatz bat aztertuz, uin geldikorrei buruz egingo dugu hitz. Bi zatitan banatuko dugu azalpen hau, lehenengo uin geldikorren azalpen orokorra emango dugu, eta gero uin geldikorren aplikazio zehatz batekin sartuko gara. Soinuaren kasuan sortzen diren harmonikoak eta horrek musikarekin daukan lotura. Goazen horrela. Gogoratzen badugu, interferentzia bat bazen, ingurune batean edatzen diren zenbait uin higidurak puntu batean bat egiten dutenean interferentzia sortzen da. Genituen bi puntu desberdin eta foku horietatik sortutako perturbazioa puntu honetara heltzerakoan interferentzia bat dugu. Zer gertatzen da, bi puntu desberdinetatik edo plano batean dauden bi puntu desberdinetatik etorri beharrean, hemen sortzen bada uina, hemen islatu iten bada eta kontrako noranzkoan eta kontrako fasean, aurkako noranzkoan eta aurkako faseankin etortzen bada uina. Gertatzen zaiguna da, hemen dugun erlazio matematikoa x2 eta x1 eduki beharrean bakarrik dauka x. Eta matematika pizka bat egin da lortzen dugu emaitza hau. Aztertuko dugu patxadaz emaitza hau. Hau uin geldikor bat da. Baina uinen ekuazio matematikoarekin konparatzen badugu, desberdintasunak ikusten ditugu, amplitudea, amplitudea konstante bat izango da. Eta hemen ikusten dugu, uin bat izateko ekuazio matematikoan, senoaren fasearen barruan eduki behar dugula denboran dagoen aldaketa eta posizioan dagoen aldaketa. Baina uin geldikorren kasuan, seno barruan bakarrik dugu omega t, orduan denboran zehar ematen den aldaketa, eta hemen amplitudearekin batera, bakarrik daukagu koseno x. Gogoratzen badozue, x a seno omega t gehi teta 0. Higidura harmoniko simplearen ekuazio matematikoa hau zen. Erkatzen badago hau honekin zer ikusten dugu, uin geldikorrak benetan ez direla uinak, berez ez dira uinak. Bi uinen interferentzia berezi batetatik sortu egin dira, baina izatez sortzen dena ez da uina. Higidura harmoniko simple bat da. Eta higidura harmoniko simplearen ekuazioa hartuta ikusten dugu amplitude berria izango dela bia koseno kx. Orduan, interferentzia berezi honetan sortzen zaiguna, bada uin geldikor bat. Geldikorra ez du bidaiatzen. Ez dago uin edapen hori uin arruntetan edo orain arte ikusi ditugun uinetan gertatzen den moduan. Ikusiko dugu zer gertatzen den uin berezi hauekin. Uin berezi hauek interferentzia bat egiten dute eta puntu bakoitzak edukiko du ondorio bat. Zein da ondorio hori? Ikusiko dugu sabelak eta nodoak non emoten dira, non egongo dan maximoa, non egongo dan minimoa. Amplitudea maksimoa izateko, koseno kx izan behar da gehi minus bat, eta sabela bat edukiko dugu. Gogoratu, uinen kasuan, goiko puntu maksimo horri gailurra deitzen diogula, eta beheko puntu minimo honi arana, amplitude maksimo, amplitude minimoa. Eta 0 balioa duenean nodoa da. Hemen sabela dituko dugu, berdin dio goian edo behan, edo nodoa. Sabela lortzeko behar dugu kx berdin npi izatea. Kosenoa izan behar duelako bat. Noiz da kosenoa bat? Kosenoa bat da aurreko bideotan ikusi dugun moduan 0 eta pi, orduan npi sartzen dugu. Berdinketa hau, zer ematen digu berdinketa honek? Kentzen badugu pi, hemen daukaguna izango da x izango dela zer? N lambda zati bi. Lambda hona datorkigu, bi hona datorkigu, eta gelditzen zaiguna da n lambda zati bi danean edukiko dugula sabela bat. Jatorri puntutik distantzia guzti hauetara, lambda pi, lambda, iru lambda pi, bi lambda, guzti egiten edukiko dugu sabelak. Eta noiz edukiko dugu nodoa? Nodoa edukiko dugu kosenoa 0 danean. Kosenoa 0 izateko, hau da, gertatu behar dena, kx bilen gehi bat bider pi erdi izan behar du, egingo dugu matematika pizka bat, kenduko ditugu hauek, eta hemendik x ateratzen badugu, zer daukagu? Hemen dugu x, ona ekarri behar dugu lambda,
eta bi ekarri behar duguna. Gelditzen zeguna, bi n gehi bat, lambda zati lau. Kasu honetan, nodoa aurkiko dugu. Orduan, azten danean, maximo de minimo batean, gure uina bidaiatzen, islatu egiten danean eta kontrako noranzkoan eta kontrako fasearekin datorkigunean, topatzen duguna izango da uin geldikor bat. Uin geldikor horrek daukan ezaugarririk nabariena bada, amplitudea hau dela, eta bere senoa fasean bakarrik daukala omega t. Matematika pizka bat egin da, sabelak maximoak emongo dira kasunetan eta nodoak emongo dira kasunetan. Zer gertatzen da, jatorri puntuan orekan baldin badago. Jatorri puntuan orekan egotea, hau da, amendik hasten bada, eta amen islatu egiten bada. Amen islatzerakoan etorriko zaigu. Vale? Amen islatzerakoan etortzerakoan, gertatzen zeguna da, lortzen dugun prozedura matematikoa jarretuko dugu berdin, baina hori egin beharrean egin dezakeguna da, desfase bat egongo da. Aurreko kasuan, amengoian hasi bada, eta orain, hasten bada, menbean, amendikona, pi erdi desfasea dugu. Orduan, sartzen badugu ekuazio honetan, pi erdi desfasea, bia koseno kx gehi pi erdi, bider seno omega t minus pi erdi. Vale? Baina, koseno ez daki zer gehi pi erdi, zer da, justo senoa, matematika. Osagarriak dira, eta seno eta pi erdi desfasea koseno ematen digu. Orduan orain sortzen zaiguna izango da, sabela eta nodoa justo kontrako puntuetan daudela. Hemen behar genuen kosenoa bat izatea sabela izateko, baina orain hemen behar dugu senoa bat izatea sabela lortzeko, eta senoa noiz da bat justo kosenoa zero danean. Desfase bat dago bi hauen artean. Pi erdi desfasea esan dugu dagoela, hortaz emaitzak elkartrukatuko ditugu. Egingo dugu laburpen txikitxo bat. Interferentzia bada, uin bat beste batekin topo egiten dutenean puntu batean eta puntu horretan gertatzen dena. Interferentzia berezi bat izan daiteke, uin bat bidaiatzen duenean noranzko batean isladatu egiten denean eta kontrako noranzkoan eta kontrako fasearekin datorrenean. Hori gertatzen denean, uin geldikor bat daukagu. Matematika egin da, eta suposatuko dugu azten dela maximo batean, azten dela mugimendua, edo minimo batean, berdin dio, eta hona heltzerakoan topatzen duena topatu eta islatu egiten da. Hori gertatzen denean, matematikak esaten digu hau lortzen dugula. Hau lortzerakoan, amplitude berria izango da hau, eta gohartzen baduzu interferentzia konstruktiboak edo suntsitzaileak izan zitekeen. Kasu honetan, konstruktiboak emango digu arana edo gailurra, sabela, bai? Hemen goian edo hemen behan. Hau noiz gertatzen da, kosenoa bat danean, eta emaitza hau da. Eta nodoa ere eman dezake. Nodoa emoteko kosenoa 0 izan behar du, kosenoa 0 izan behar badu, hau ematen jo. Baina jatorri puntuan, orekan baldin badago, hemen gertatu zaigun guztia, pi erdi desfasatu aukiko dugu. Pi erdi desfasatua baldin badago, egin dezakegu hemen desfasea sartu, eta matematika egin, edo emaitza hartu eta emaitzan esan, pi erdi desfasea dago. Gehi pi erdi, ken pi erdi. Eta osagarriak diren ez kosenoa eta senoa, koseno ez daki zer gehi pi erdi, seno ez daki zer izango da, eta seno hori koseno bihurtuko zaigu. Eta orduan, sabelak eta nodoak justo desfasaturik egongo dira. Justo kontrako kasuetan emongo dira. Sabela emongo da kasu honetan, lehen nodoa ematen zala eta nodoa emongo da lehen sabela ematen zen kasua. Patxadaz ikusi bideoa, irakurri liburua, matematika pizka batekin, eta saia zaitezte dana ulertzen. Dudarik baldin badago badakizue klasean ariketak egiterakoan, edo